Arratsaldeon guztioi, ni Naiara naiz eta bidenekin Booktuberboom lehiaketan parte hartu nahi dut. Bide honetan, Orimenaren azala liburuari buruz hitz egingo dut. Orimenaren azala 2002an idatzi zuen Jordi Sierra Ibarrak. Liburu honetan, Afrikan oraindik milaka horrek bizi dituzten egoerak aztertzen dira. Adibidez, esplotazio eta soldada duzka, Khalil M2 protagonistaren haurtzaroa eta nerabezaroaren bidez. Khalil M2 11 urteko mutiko afrikarra da eta bere bizitza asko aldatuko da bere aitak saldu eta kako plantazio batean esklabo moduan lan egitera behartzen duenean. Han, adiskidetasuna eta maiztasuna ezagutuko ditu, baita gizakien bidiozkabekeria ere. Geroago, ies egiten lortzen duenean, bide luzea egin beharko du askatasuna eskuratu arte. Liburu hau euskara klasean irakurtzeko agindu zigutenean aurkitu nuen, eta orain arte irakurri ditugun guztietatik gehien gustatu zaidanetako bat izan da. Bueno, liburu hau irakurtzea gomendatuko nuke, nire ustez normalean pentsatzen ez ditugun oso gai interesgarriak jorratzen dituelako, eta haiei buruz gogoeta aginarazten digulako. Gainera, historia etengabea aldatzen ari da, eta ez dakizu zer gatatuko den gero, beraz, ekintza eta suspentze liburuak gustoko badituzu, hau da zure liburua. Eta, bueno, hau izan da gena, eta eskerrik asko entzuteagetik, eta like bat eman.